gauza ulertzeko errazuma batuari buruz. Eta bai hizkuntzari buruz. Ze konstituzioa existitzen da edo ez da existitzen. Ez gejuez batzuk esaten dute ez da existitzen. Eta beste batzuk bai ez existitzen da. Orduan hori, ez da bai hori, oraindik dago. Galesari buruzko legea, oain dela, ermogei bat urte. Galesaren kontseilu bat egin zen, eta zer egiten zuten nahiak. Edo legediak jatzen zuen, instituzio publiko batek, herritarrentzat zerbitzu elebidunak jarri egin behar zituen. Gertatzen dena da, hizkuntz plan horiek desberdinak ziren, segun zein lekuan egiten ziren. Edo herri bakoitzean daukazu instituzio publiko batek, eta hizkuntz plan bat egiten du, herritarrentzat zelako zerbitzuak eskaintzen ditu, baina herri berrian daukazu beste instituzio publiko batek, eta bere hizkuntz plana egiten du. Eta agian bi hizkuntz plan horiek oso ezberdinak dira. Orduan hori herritar batentzat, hori problema da. Zer bere bizi den lekuan ez daki ondo. Nik joaten naiz administrazio batetara, eta nik nahi dut hau galesez, eta esaten dizute, zer gure hizkuntz planean, esaten du ABC, baina ez D. Orduan hori izan da problema bat. Eta, oraindik daukagu problema hori. Esan behar dut, gauza bat ere azken legea hau, honekin, galesera ofiziala egin zen. Zelen ez zen ofiziala. Galesera ez zen ofiziala. Orduan, duela lau urte ez zen ofiziala. Galdera bat, ingelesa ofiziala alda erresuma batuan? Para konstituziorik, igual ez. Baina de facto bai ez. De facto bai, baina de jure, ingelesa hizkuntz ofiziala da. Ez dago inoren, edozein lekuan, ez dago idatzita ingelesa da erresuma batuaren hizkuntz ofiziala. Noski, de facto bada. Eta galesera da erresuma batua den hizkuntz ofizialaren bakarra. Zinelako, bitxia da. Eta hori ikusteko dago konstituzioaren, Britainiaren konstituzioa nola ikusten dutenen zer hori. Bai, komplikatu da. Bai, bale. Orduan, orain dela hogei bat urte, egin zen galesaren kontseilua, normalkuntza, xertuko gara alako Euskadin egiten den bezala, galesaren kontseilua eta Eusko Jaurlaritzaren arteko loturak garai horretan,
eta orain, hori, bepotentziaren, ez da? Orduan, zer egin nahi zuen, hizkuntza erabiltzeko aukerak ditu, bai, noski, galesera erabilera dela eta, jokaera aldatu, bai noski, hizkuntza gotorleko indartu. Hori posiblea alzen, hori gertatu alzen, ez dakigu ondo. Orduan, bagian egingo dugu ez da baina peskat, edo karrizkata peskat, baina bakarrekan hori, hizkuntz planak egin beharrean, daukagu orain hizkuntza arauak. Eta zehatzen ari gara, hizkuntz plana, hizkuntz arau txikiagoak eta uniformagoak izaten. Eta ikustekoa da, hori gertatuko den. Eta noski, hori galeserak estatus ofiziala du galesen. Ikusten hori galeserak estatu ofiziala du galesen. Ez da jartzen galesa hizkuntz ofiziala da. Esaten du galeserak estatus ofiziala du galesen. Eta hori, nik uste dut, dinamita konstituzionala da. Ikustekoa da, zer gertatuko den mendikan 5 urteetara, edo mendikan 10 urteetara. Zer nolako interpretazioa egingo den horrekin. Ikusiko dugu. Gutxi gure bera. Ikusi egin dugunez, oain dela mende bagarekan, biztanleran, galesera, hitz egiten duen engoa adintateri dagokionez, holako berakada egin zen, mendearen zehar. Eta, azken, hamarkada hauetan, hemen zer gertatzen da. Hezkuntza, galeserazko hezkuntza, adinoetan, bai, orduan, ikusten duzue, 25 urte baino gutxiago dutenek, orain arte, jartziareta, adin guztietan, baina azken 30 urte hauetan, egon dela, bai, gorrakada, nabarmena. 25 urte baino gehiago dutenak, jaitsi egin da, baina hemen ez bezain beste. Baina ikusiko duzue, ez berdintasuna, ez da? Piskat hemen Euskadin gertatzen da bezala. Baina, hori da, adin tarteari dagokionez galesera hitz egiten duen kopurua, konporatzen. Oain dela 25 urte, oain dela 25 urte, 25 eta oain dela 15. Orduan, ikusten dugu, adin hau, 12 urte, daukasunean, zenbat lagun dago. Sortzi mila. Eta gero, 22 urte daukatenean, zenbat lagun dira. 6 orduan, hau azaldu zer gertatzen da hemen? Zer gertatzen da hemen? Problema bat agian, problema bat
daukagu hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, haurrak galeseratzen, direnak lehengo hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, eta lan munduari sartzen direnean, jende hori galdu egiten da. Hemen, lehen hezkuntzan, jende hori bere ganatzen da. Baina gero zer gertatzen da, jende asko galtzen ari da. Orduan bihurtzen dira ingelesera. Esaten dira, ez du galesera bitz egiten. Baina, orduan, bai, hori da gutxi gero bera. Gertatu izan dira azken mende honetan. Hiru epe esaten dugu, nolabait esateko hiru epe. Azken mende honetan, oain dela mende bat, biztanleriak hizkuntza gero eta gehiago ontzat hartzen du, eta eliteek monopolzatzen dute. Baina podere politikorik ez dago. Gero, zer gertatu zen, oain dela berrogeita hamar urte, gero eta mobilizazio gehiago hezkuntza sistemaren alde, hemen gertatzen den bezala, da Katalunian, etc. Baita ere han. Eta azken, hogeita hamar urte hauetan, daukagu galeseren normalkuntza, ez pedorek, galesko telebista, eta ondorio geho lingustiko batzu. Hori da gutxi bera. Ez daki, gehiago... Errotengo elkarrezketaren, uste da... Bai, egin dugu. Zenbat diapositiba faltatzen dizkizun? Hezkuntzari buruz anbitz egin dezakegu. Nahi baldin duzu. Hori nioan galdetzera lehenengo galdera bezala. Beraz, zuek galderen bat duzue, edo soprenik pentsatuta dugiko zenuten, bota lasai, gainera, Iñaki Larrañaga jonda, baina berak galdetu zezake, Manesek ere galdetu zezake, eta gairi galdetu ere lasai, gai hor dago, galdetuko dugu galeseraz, eta gero galdetuko dugu euskirara. Ze tische komen question hebben en gemaakt, maar ze hebben dit sekretu in 2001. Dus ze tische komen question hebben, dan moet ik weten. Eta, lehenengo galdera, zein da galeseko hezkuntza ezaugarriak? Jendeak ze aukera ditu hizkuntzak ikasteko, zein da aukeraketa? Bai, gutxi gero bera, galesen, hemen bezalakoa da, baina ez da bezalakoa. Zer du, hiru modelo, gutxi gero bera. Zuek hemen, zuen D, B eta A, bale. Eta han baita ere, baina ojo, ze azke, gogoratzen duzue, aipatu egin dizuela konderrian zer gertatzen dela, toki administrazioik importanteana dela kondaiera. County, inglesez. Konderria. Konderria detzen da. Orduan, zer gertatzen da, orain dela bigarren munduko gerro, gerra eta gero, bigarren munduko gerra, bete gero, izan zuen, izan genuen, errazuna betuan, The Education Act. Orduan, hori oso interesantea zen, gizon hau,
inglese bat, hori Education Act hori hezkuntzaren bonologia egin zen erresuma batu guztientzat. Baina dirudienez, galesko elit batzu joan ziren geperen gana, eta esaten ziren, ez dugu botere politikorik nahi. Bakarrik maite dugu gure hizkuntza. Orduan, maiguzu lege berri honetan posibilitate hori emigituko. Ez dugu botere politikorik nahi. Baina maiguzu hori, eta alazen, lege erresuma batuaren lege honetan jartzen zuen ikasleak gurariaren arabara nire katsiko dira. Hori zen kodigoa baldin bezala. Galesen nahi galesera ikasi nahi zuen pertsona batetik ikasi alizatuko. Baina, kondaira hauek kompetentzia daukate hezkuntzan. Bandela mende bat. Zer esan nahi dure, segun eta nun nun bizi zaren, hezkuntza ezberdina izango da. Baina, gutxi gara bera, hiru modelo horietan. Galeseran eta ingleseran, eta gutxi gara bera ingleseran. Gertatzen dena da, azken 15 urte hauetan, Galesko biltza nazionalak ikusten du panorama hori, eta esaten dugu, kondaira horiek badaukate kompetentzia hezkuntzan. Agian guk nahi dugu kompetentzia hori. Agian hasiko gara kompetentzia hori bereganatzen. Orduan, zer esan nahi dut horrekin? Agian orain, justu urte hauetan, Galesko biltzan